Espanyol eta Bartzelonaren arteko derbia izango da hirugarren jardunaldiari martxa ekarriko diona. Sarria futbol zelaitik larun bat iluntzean ETV batean. Etxearen hipoteka burutik kendu ezinik bazabiltza, orain Bankinter mailegu hipotekario berriek interesik baxuenak eskaintzen dizkizute. Ekarri guzu zeure hipoteka. Bere alase erantzungo dizugu eta geu arduratuko gara tramite guztiez. Problema hori burutik ken dezazun. Bankinter mailegu hipotekarioak. Deitu 901 13 13 edo eskatu argibideak gure bulegoetan.